Kaixo guztioi, hurrengo bideoan Euskaraldi ariketa prestatzeko zuen esku jarriko ditugun baliabide, euskarri eta tresnak non dauden azalduko dizuegu. Bi baliabide nagusi izango dituzue, webgunea eta intraneta, baina goazen banaka. Webgunea. Webgunean dagoen informazio eta eduki guztiak irekian daude. Hau da, edonor euskaraldia.eusen sartu eta bertako informazio guztia eskuragarri izango du. Eta zer dago bertan? Goazen ikustera. Euskaraldia.eus webgunean sartu eta lehenengo pantailan hauxe ikusiko dugu. Baina zen da guri interesatzen zaiguna? Euskaraldiaren 2. edizioaren berrikuntza, Arigunea katala hain zuzen. Bertara sartu eta hainbat atal ikusiko ditugu. Lehenik eta behin, entitateek izena emateko tartea izango dugu. Bigarrenik, entitate horiek izena eman baino lehen ariguneak identifikatzeko tresna eskatzeko aukera ere daukate. Eta amaieran, baliabide desberdinak daude entitate barruan Euskaraldia ariketa modu egokian prestatzeko. Hauek dira webgunean topatu ditzakegun informazio eta tresnak. Orain goazen intraneten daudenak ezagutzera. Lehenik eta behin, nola sartuko gara Euskaraldiko intranetean? Webgunean gaudela, eskumaldean intranet botoian sakatu eta bertan eskatuko digu gure erabiltzaile eta pasahitza sartzea. Gogoratu, intraneteko pasahitza eta erabiltzailea izateko entitate edota herri batzorde moduan izena eman behar duzuela Euskaraldian. Baina zer topatuko dugu Euskaraldiko intranetean? Lehenik eta behin, 3 baliabide desberdin topatuko ditugu. Foroa, iragarki taula eta baliabideak. Baliabideen atala azalduko dizuegu oraingoan. Baliabideen atalean hainbat karpeta ezberdin topatu ditzakegu. Komunikazioarena, txostenena, entitateen lanketena. Bertan, eduki desberdinak topatuko ditugu. Adibidez, komunikazioaren karpetan sartuko gara, barruan topatuko dituzuen edukiak ikusteko. Euskarrien katalogoa, irudiak edota euskarriak topatuko ditugu bertan. Intraneten dauden atal guzti hauek edo eduki guzti hauek eguneratzen joango gara. Gogoratu, hemen dauden eduki guztiak deskargableak direla eta zuen batzordekide edo entitateko kideekin konpartitu ditzakezuela. Ikusi duzuenez, Euskaraldia zuen herri edota entitateetan aurrera eramateko baliabide ezberdinak dituzue, bai webgunean eta baita intraneten ere bai. Gogoratu, eduki eta baliabide hauek guztiz moldagarriak direla zuen beharretara. Agur! Bideontan azaldutako kontuan edozein galdera edo zalantza baldin bazkazue, gogoratu hemen begian ikuskinetan galdetu ditzakezuela. Bestela, entitateak @euskaraldia.eu helbide elektronikoa.